Sator! Sator! Zure belarriak zergatik dira nireak baino txikiagoak? Zilo egiten asto. Bale, baina erantzun. Zure belarriak zergatik dira nireak baino txikiagoak? Zu astoa zarelako eta ni satorra. Eta zergatik zu zara satorra eta ni astoa? Oi! Kantak, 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 ene kantak, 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 kantak. Ene kantak, ene kantak, ene kantak, ene kantak, ene kantak, ene kantak. Sator, zuri asko gustatzen zaizu lo egitea, ezta? Bai, eta hala ere, ez didazu lorik egiten uzten. Niri ez zait gustatzen lo egitea ez. Badakizu zein den nire janari gustukoena? Patata tortilla. Badakit, arraultza duen edo zer gustatzen zaizu? Bai. Zein da zure janari gustukoena, Sator? Makarroiak tomatearekin. Ikusten! Ikusten zer? Zertara datora inbertze galdera? Oso desberdinak gara. Baldago jorreben! Bai, Sator eta biok. Eta, eneko? Eneko gaur herrikiroletan hasten zen. Ai, kontxo egia da, enintzen oroitzen. Ui, hori da, hori lorpegia. Asto kutzi izan balit, lo aurpegiarekin ez, lo egongo nintzateke. Nerea, zure hilia zergatik da horia? Horia? Zakit? Beti da nik izan du nik horia. Enekorena beltza da. Eta zahartzen garenean biok izango dugu hile txuria. Egia da? Orain desberdina? Eta gero, berdina. Ezakit ze gertatzen zaion, txikitako asto ematen du, galderak eta galderak eta galderak egiten. Jakin mina esatzeko honena, hori ba, galderak egitea. Ai, horixe. Ea galderak bukatzen zaizkion, eta lo egin dezakedan. Orain galderak diozula. Zuei gustatzen altzaizue azalorearen usainea egosi berritan? Ez! Ez! Ongi etorri Berrion albistegira. Gaur kontan, albiste benetan pozgarri batekin gatozkizue. Inork ez daki ziur zer gertatu den. Atzoko jargiaren eraginez izan ote den, ala goitzeko eguzki izpiek energia desberdin bat oparitu digutelako. Baina gaur gizaki oro, bere sentimenduak agertzeko errestasunarekin esnatu da. Ez aldala, asto txiki? Hala da, Sator txiki! Mirari bat gertatu da! Mirari izugarri bat! Pentsa, ni ere ez nahi sekula usartu asko maite zaitu dela esaten. Beti lotxatu izan nau aitorpen horrek, baina gaur esateko gogoz etorri naiz. Bai, Sator txiki, asko maite zaitu. Arats, hori bai ez nuela espero. Baina benetan diozu, ala adarra jotzen ari altzara beti bezala? Sator txiki, nola hariko naiz ba adarra jotzen horrelako gauza serio batekin. Benetan ari naiz, asko maite zaitut. Bueno, asko ez, asko bider mila super mila asko. Ze posa, asto txiki, ez nuen uste hainbeste maiteen induzunik. Ez zenuen uste? Bueno, uste nuen, baina zure hotik entzutea ederragoa da. Hori bai maitasuna. Eta badakizu zer? Zer? Ba nik ere ez dizudala sekula esan, baina jakizu nik ere super mila maite zaitu dela. Jojo! Japa!
Emango didazu besarkada bat? Noski baietz. Aizu asto txiki, benetan unkitu nau zure aitorpenak. Oso polita da zure otik hori entzutea. Bai, eta eskerrik asko zuri ere. Eta ia gaurtik aurrera, errazagoa egiten zaigun, sentitzen dugun eta pentsatzen dugun hori esatea. Azaloreak puzker usaina dauka. Horregatik, ia inorri etzai gustatzen usaina. Ez, baina jatea goxoa da, Bai, baina niri berriz, usaina gustatzen zait, baina jateko ez. Bitxia, ikusten? Ikusten zer? Lehen esan dizu, Sator. Oso desberdina gara. Eta zer? Gauza askotan oso desberdina gara, bai? Baina funtsean berdinak gara. Berdinak zertan? Ba, 2 beso ditugu, 2 hanka, sudur bat, 2 begi... Egia da, ez dut horretan pentsatu. Amets egiten dugu, maitatu egiten dugu, haserretu egiten gara, jolas... Bai. Gauza guzti horietan berdinak gara. Bai, Nerea, arrazoi duzu. Eskolara joaten gara, jan egiten dugu... Begira. Oroitzen? Aminataren gutuna. Gure lagun etiopiarra, zen eska jatorra. Bai, zure berdin orduan. Jatorra. Ala zioen, duela urtebete bidali zigun gutunean. Entzun. Tamalez, jada ez naiz eskolara joaten. Eta zergatik ez da eskolara joaten? Lan egiten dut orain. Lan egin? 10 urte baino ez ditu? Mundu guztiko aurrek dute eskolara joateko beharra eta eskubidea. Baina, Zergatik? Aminata ez da joaten. Ez da justoa. Ez dut ulertzen. Nik ikasten jarraitu nahiko nuke, gainontzeko aurrekin jolastu, baina etxean dirua behar da eta lan egin behar. Sendagilea izatea da nire ametsa, baina ez zingo dut. Ibai Zabalek babesten du. Bazen behin jirafa txiki bat. Mundura sortutako lehen jirafa zen. Ekialdeko Afrikan bizi zen. Bere lagun onenarekin, errinorekin. Egunero janari bila ibiltzen ziren. Baina eguzkiak gogor jotzen zuen eta lurra lehor zegoen. Inon ez zegoen janaririk. Tripazorriak. Goseak nago. Eta banekien. Dendak itxita berandutu egin zait, azkeneko momenturako utzi dut, eta dendak itxita. Hozkailua utxik, despentsa utxik. Osongi! Eta zer egingo dut orain? Zer egingo dut orain? Ez. Honekin oso urrutira ez. Honekin ez da ere. Gatza, benetan gatza. Boniatoa. Kokoa? Ongi. Nola? Nork diseina ote du? Kokoa? Goseak ez zegoen norbaitek seguru. Zer egingo dut. Ea. Badakit, askaldu dudana gogoratuko dut, eta horrela, badirudi berriz ere jaten ari naizela. Ea, zer izan da gaurkoan? Fruta macedonia. Sagarra. Platanoa. Laranja zukua.
Honek ez du funtzionatzen. Pentsatu, goseari nola aurre egin. Zer egingo du? Morenitoak! Baina ez dauzkat eta ez da egokia afaltzeko urbi. Ea. Laguntza eskatu, Kontxo, laguntza eskatu. Idoiak baratzea dauka. Eta bertatik uraza bat emateko esango diot, eta horrela entxalada prestatuko dut. Eta afaria prest izango dut. Nik horren ordez jirafa txikia utziko diot eta elkarrikin atzean dauden denbora pasak egingo ditugu. Primeran! Ez da justua. Gu bezalakoa da, Minata. Bai, baina bere azalaren kolorea desberdina da. Hizkuntza desberdina hitz egiten du. Euskara pixka baterako txibadiogu ere. Janzkera desberdina du. Baina gure berdina da. Bai, hori erran behar nizun, baina inaserre zaude. Eta gainera, Minataren etxean egunan behin bakarrik jaten dute. Zergatik, ez dira goze? Ez daukate nahikoa jatekorik. Saturnoren eraztunak ongi elikatuta egotea eskubia izan marko litzateke. Baita etxe egoki batean bizitzeko aukera ere, baina zenbait jende bizi da kalean. Tamalez, haunitz. Nire ustez, berdin da munduko zein tokitan bizi. Australian, Afrikan, Asian edo hemen Euskal Herrian. Denok ditugu eskubide berdinak. Eskubideak eta bete beharrak. Hala izan beharko luke, asto. Baina ez da, Eta neska bazara are okerrago. Benetan? benetan. Bagoaz pixkanaka. Baina oraindik lan haunitz gelditzen zaigu, gizon eta emakumeen arteko benetako berdintasuna lortzeko. Ez dugu etxeko! Bueno, asto, orduan zer, berdinak ala desberdinak gara. Berdinak, bueno, desberdinak, ez, berdinak, ongi azaltzen dudan. Guztiok ezberdinak gara, baina bakoitzak badu bere izaera, bere itxura fisikoa, bere ametsak, eta bar. Eta horre guztiak berdinak egiten gaitu, inor ez da beste inor, baino gehiago. Ongi azaldu dut? Bikain astu. Baina gauza bat esate astu zaizu. Zer? Denok garrantzitsuak garela. Eta beharrezkoak. Egia, bai, zuek oso garrantzitsuak eta beharrezkoak zareten niretzat. Eta zu guretzat? Ongi, eta orain nire zaletasun desberdinak errespetatuz. Utziko aldi da zuelo egiten, mesedez. Kontxo. Tor? Zuri zorionak, kaixo polita, zer moduz ongi? Zenbat eta zenbat argazki bidali izkigu zuen. Bai, zuk bidali duzu, zorionak, bai, ongi pasa eta gozatu lagunekin. Agur, zuri zorionak. Esnatu naiz egun asteko irrikan, bat gauean kirioak dantzan. Jaio zinen eguna iritsi da, ta abestuko dugu deno batera. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak polita, zorionak beti, zorionak zuri,
ongi? Gaur, hortzeguna, Donezteben aitatxi eta amatxiri buruz hitz egiten egongo gara. Zer ikasi ote dute? Toki kliki! Argiari gabon, egunon, taupa gorputza on, egunon, tai argiari gabon, egunon, alaitasun eta zorion. Itzkeinu begirada txegin bat, usain goxo bat, eguna ezin hobe asteko modu polita, besarkada goxoa, bosteko potoloa, algara itxaskor bat. Egunon, tai argiari gabon, egunon, taupa gorputza on, egunon, tai argiari gabon, egunon, alaitasun eta zorion. Itzkeinu begirada txegin bat, usain goxo bat, eguna zoragarri asteko modu bikaina, musu soinularia, jolas divertigarria, algara itxaskor bat. Egunon sator, Egunon asto, egunon nere, baita zuei ere, egunon sator, egunon nasto, egunon neneko, baita zuei ere. Egunon sator, egunon asto, egunon nere, baita zuei ere. egunon sator, egunon asto, egunon neneko, baita zuei ere. Egunon, tai argiari gabon, egunon, taupa gorputza on, egunon, tai argiari gabon, egunon, alaitasun eta zorion. Alaitasun eta zorion. Ongi etorri nekantak! Hirurehun eta hamaika ikasle gara, eta herri anitxetakoak gara. Doneztebe, Zubieta, Urroz, Elgorriaga, Dona Maria, Gaztelu, Eraso, Oiz, Labaien eta Ezkurrakoak. Kaixo! Hola. Sartu du eta gero ikusi du. Tok, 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 Dani. Ui, ze susto. Nik ere bai. Hartu dut susto bat handia. Zer modu zaudete?
Errango dizkidazu zuen izenak? Erran? Elena, Elena? Eizea, Gait, Aimar, Oian, Ani, Eta zenbat urte dituzue? Zazpi. 6 eta 7. Oso ongi. Gelan, egun hauetan gaien bati buruz hitz egin duzue. Aiton Amonei buruz hitz egin duzue. Zerbait berria ikasi duzue? Zer? Dantzatzen. Aitatxi eta amatxirekin dantza egiten duzue? Eta pako paki dantzatu duzue beraiekin? Bai, telefonoz kantatu diozu? Errantziten amatxek 8 urtekin bederatzi irakutsiko zitela josten. Hau makinita bat oparitzu zitela 3 urte betetzean, eta horrekin josten du, baina orainikan ez dut ikasi, baina airit irakusten. Josteko, hori. Iteko jarseiak. Ni konpontzen ditut gauzak berarekin, atatxekin. Eta ongi zaintzen zaituzte, aitatxi eta amatxi? Neri bai. Bai. Neri maten diak ez dakitzen bat kromo pegatuko nire algunak. Neri maten ditzen masajunak. Masaje? Eta beste batzutan maten dite Coca-Cola. Oso ongi zaintzen zaituzte, aitatxi eta amatxik, Eta zuek beraiei? Bai, zer egiten duzue? Eiten diogu masaje, laguntzen diogu. Ni laguntzen da de bombero. De bombero? Zuhiltzailea da? Bai. Txorua. Pues, lagundu lanak egiten. Baratze egiten, kortinak ongi patzen, guatze egiten, eta janaria prestatzen. Puria eta txitxia. Zanahoria, porruak, eta niken lagundu nionen patataken atetzen. Arten den sraka batetik, eta zaz, eta gero atetzen den direna zarra. Afaria edo bazkaria prestatzen dizuete? Ni beti. Goxo, goxo. Bai, nire atatzi dona marikoalen. Non bazkaltzen da hobe? Barrankamen, jantoki, niretza jantoki. Bai? Niretan barranka hospital. Etxe guzitan? Bai. Aitatxi eta amatxiren etxean, gurasoen etxean. Niri barranka pentsatu barni. Beraiek erraten dizueten guztia egiten duzue? Gauza batzuk ez. Gauza batzuk ez? Adibidez? Niri zaten diraten, erosteko barran hogei bat erosten dit. Ze ongi. Zogen pixka txorua gaur, montatzera Kristina eta desmontatzera. Ze sortea, konten egonen dira zuen aitatxi eta amatxi zuekin. Bai, eta hemendik aurrera ere berdin zainduko dituzue, edo hobe zainduko dituzue. Hobe, zer egingo duzue desberdin? Dena. Dena hobe. Bai. Garbitu plateran. Oso ongi, zer gehiago? Ibiltzen du maia. Maia bildu, oso ongi. Badakizue, nere aitatxi jebia zen. Eta ni sator jator naiz, baina neri sator heitor deitzen ziren. Ikusten duzue hor dituzuen tapoitxo hoiek? Haue. Bai, hoiekin jolastuko gara. Gure aitatxi eta amatxi lehen txapekin jolasten ziren. Ikusten duzu laukitxoa? Ba hortik bota beharko duzue tapoitxoa eta ea norek asmatzen duen erdian. 1, 2 eta hasiko gara! Ongi! Ia! Orain bakoitzak beren tapoitxoa mugitu gabe, bigarren saiakera bat egingo dugu. Ongi! Rengoa! Orain hankarekin saiatuko gara, bai? Ea zenbat futbolari dauzkagun hemen Donesteben. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkizuet nirekin hitz egin eta jolasteagatik. Oso ongi pasa dute hemen Donesteben. Elekanta! Hori da lagunak, olakoa da maitasuna. Hartu, emana, biareneko eta nerea datoz Donestebera. Eta titxutikutinak, tit izan.